Blanca, Hombre, Cecilia, ze moz. aspaldi ez dugula elkar ikusten Teoren festatik, ez da? Gutxi gora bera, bai. Eskatu duzu zerbait? Bai, baina ezin geratu. Gauza asko egiteko ditut arratsaldean. Barkatu, te berde bat, mesedez. Bai, nik ere kontzertua dakago. Ta nola zu hemendik? Ez zaitut inoiz ikusi nere oso. Egia, zuek hemendik bizi zarete. Ba, gertuko bitxien da batetik pasa behar nuelako nabil hemendik. Eraztu horregatik. Bai. Berezia da. Probatzen utxeko? Nera amonak oparitu zidan. Lasai, ez dizu dela lapurtuko. Zabalegia nuen eta estutxera eraman nuen. Ez dakit, berriz jartzeko gogoa sartu zitzaidan. Egia da argaldu duzula. Eskiz naiz gelditzen. Eskerrik asko. Kafe utzi aldezu? Eta orduan esan dit, kafea utzita daukat urduri egi jartzen hau. Cecilia beti dago urduri. Ez dakit zergatik jarraitzen duzun ere emazterekin gelditzen. Gune batean zerbait eskapatuko zaizu eta... Zer nahi ez unik egitea, bera hurbildu zait. Hau alda eraztun ditxosoa. Arraroa bada bai. Ba, zure emazteari oso ondo gelditzen zaio. Neri baino nobeto? Mesie. Enchanté, mademoiselle. Dutxetik atetzen zaren bakoitzean. Bero hartzen hau. Joan beharra dut. Etxetik pasa nahi dut jaztera lehenengo. Bai, zoaz. Kontzertua daukazute ezta? Berak izan behar dit, zu kontatzea gehiagik litzateke edo. Zaitez txotxola jarri, jode. Esterik horrekin zerikusi ditakaten guztia kriston perez ematen dit. Hori da dena. Ezin dut atera. Nola aterako da, daukazun eskuzar horrekin? Nago txantxetan ezin dut atera, Horrela zinez kontzertuan agertu. Ze, metalen detektorea aldago atean? Ze txorra da hori, joder! Ceciliak ez du makinarik beharko ikusteko eraztuna, zure eraztuna! Aizu, ez jarri nerekin horrela, Lasaitzen zarenean, aterako da. Jarri zazu eskua goraka, odela jeitsi dadin. Eta bueltak emaizkiozu, horrela. Ekarri hona utzi neri. Ostia, mina indiazu, joder! Lasai, Nerea zerbait gainean eramateak erredura sortzen dizula dirudi. Utzi zazu ja. Gero eta gehiago ikutu, gero eta gehiago handituko zaizu behatza. Nora zoaz? Zidea bilatzera, bitxibili bat, zerrajero bat, man puta mierda batera bardiate behatzatik, joder! Nera monaren eraztuna ez da kakazar bat, ez duzu apurtuko. Gainera, larun bat arratsalde batean ez duzu esera aurkituko. Ez ara kontzertura garaiz iritziko. Pasa sakelekoa. Beste bikote bat bilatuko diot eta listo. Pasa sakelekoa, joder!
Bai, lasai, a ber, azkenean... Zezila ere zai, no importa. Ez, azkenean, zurekin bikot asko sobeago egiten du. Bueno, baina ez da inarraroa eskatzen dizutena, ez? Bai, venga. Agur, bai, agur. Kriston favoreat zor dizkit eta azkenean hau ezin du egin. Eta zer egingo ezu? Horrela zinez kontzertura jun. Zin dut. Ez hau genion kontatu behar. Ze inporta du, urrengo astean bihar edo gaur gauean izatea. A ber, kontatuko diot, baina... Ez horrela. Zinez horrela kontzertura konta, gainera zure eraztunakin. Ba nitxoitaz nazkatuta nago ja. Kaixo baitia. Bai, hau ziu, gauzatxo bat galdetzeko. Kontzerto baino lehenago etxeet pasako zara? Bai, badakit berandu dela, baina... Gauza bat komentatu nahi dizut. Aretoan? Ez beste bekuren lasaiago bat nahiko nuke. Bueno, bai, lasai, naukituko da, bai. Ez, lasai, ez da elkar. Bai, bueno, venga, orain arte.
Neri gutxiago kostatu zait.